Iruñako guraso irakasleen eta ikasleen bertso batzuk botako ditugu. Ea bertsoekin identifikatzen zaigaten. Irakasleak arrazoi asko izaten dute eletan, irakasleak lagundu nahian aritzen dira askotan, gu beti gaude beraiekin bat konfintzatuta benetan. Ze ikasleak arrazoi gutxi daukazute gehienetan, gu beti gaude beraiekin bat konfintzatuta benetan. Ze ikasleak arrazoi gutxi daukazute gehienetan. Zerarekin atxamar puntetan jota txintxoago daude, hain gaizki portatzen dira eta guko koteraino gaude. Gogoz igortu behar ditugu horrela delako be, gaurko umeik ezin da ezi hortzak erakutsi gabe. Gogoz igortu behar ditugu horrela delako be, gaurko umerik ezin da ezin hortzak erakutsi gabe. Gugazpaldiko umeak gara Marta ikastolakoak, gure garaiko irakasleak ziren gogorretakoak. Zerbait gaizki egiten bagenu gero hartzen sesioak, ta beti joaten zitzaizkigun guri ikasteko gogoak. Zerbait gaizki egiten bagenu gero hartzen sesioak, ta beti joaten zitzaizkigun guri ikasteko gogoak. Gu horraino irakasle, guraso eta ikasleen bertsoak botako ditugu. Gu korrela sentitzen gara eta zuek? Ukesatzera etorri gara. Ukesatzera etorri gara, ez dira ondo portatzen. Gure umeak ikasleak baitxarrak dira, ez dute ondo pentsatzen. Gure umeak osanak dira, edo zer gauza egiten, ta ez dakigu irakasleak erakusten badakiten, ta ez dakigu irakasleak erakusten badakiten. Posible hotela.
egingo deu gure lagunan gabe. Oso gotxez natuko gara iraia eta gero. Anemetxe azterketa bukatuko dugu ero. Azeberen durra irakasle dena zorrotzi zan ezkero. Ez dugu hori espero, aleman balego. Zer ingo deu, gure ikastola gabe. Zer ingo deu, gure laguna gabe. Zer ingo deu, gure ikastola gabe. Zer ingo deu, gure laguna gabe.
Ere gara, taune oro, pipa daukaguan. Sarri usterrira, etorri gara, bertxoak iteko asmotan. Aingura baten, tatuajea, dut nere ezker besoan. Indartxuena, izan naiteke, espinaka. Jandakoan, aingura bate, tatua zea, dunere ezker besoan. Indartxuena, izan naiteke, espinaka. Jandakoan. Horren ikusiko duzuena, Real sale baten eta Athletic sale baten elkar arteko elkarrizketa bat da. Gaur daukagu partido Athletiken.
zen. Orain ikusiko duzuena irakasle eta ikasleen arteko elkarrizketa bat da. Lagun batek esan ditonto lapikoaiz eta okerragoak esaten dizkin maiz. Bihar kontrola dago ta haserretu naiz, ez naiz elako iritsi eskolara gara ez. Taldetan zaudete beti aserretutak, eukiko dituzue gaur etxeko lanak, joan gozarete txera bete eta motxila. Baina alaxe ere, aholik ez zian, musu ematen inon edu bakoitzian. Orain, teknologiko eta kaleko jolasei buruz abestuko dizuet. Teknologi jolasak oso txarrak dira, bakarrik jolasuntza asko batzoretan da, horiak jolasak gehiago badira, lagunekin jolasten dugu gugiz dira. Demora aurrera, eta ondo pasatzen dugu jorraitera, eta zerro garreleak ateratzen gera. Pentsatzen du,
Sevillatik gatoz ondo pasatzera, flamenkoa dantzatu eta bestera, eta guikusteko duzue aukera, eskerz ikasita pozik bango gera. La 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 la. Hago da gure parkea eta gu horrenak, manemetik edota badatuz problemak. Zertan anizalete hemen zuerenak, gugaren aperotan munduko legeak. Uitertxoa gara zuek bigunenak, gugara beti danik erdani nolenak. Inguruan ditugu erriko txorruak, aizea besterik eduzu erburuak.